Hemen da booktrailer lehiaketa. Adi gazte, liburuak irakurtzen dituzu sortzailea zara eta kamerarekin grabaketa eta edizio lanetan abila zara? Bada booktrailer egile pilakatu zaitezke liburu gaztea lehiaketarekin. Baina zer da booktrailer bat? Liburuen trailer edo sinopsi interaktibo bat da. Hau da, historia aurkeztuz, liburuak irakurtzera animatzeko egiten den bideo laburra. Liburu gaztea booktrailer lehiaketa Galtzagorri elkarteak eta Gipuzkoa zein Bizkaiko foru aldundiek bultzatutako egitasmoa da. Euskarazko irakurketarako zaletasuna sustatzea eta ikusentzunezkoen bitartez irakurgaiak landu eta sormena martxan jartzea dira helburu nagusiak. 2000 urtean jarri zen martxan Gipuzkoan, liburu sariketa modura, eta 2012 booktrailer lehiaketa bilakatu zen. 2022 Bizkaiko ikastetxeetara ere zabaldu da egitasmoa. Eta zer egin behar da booktrailer lehiaketan parte hartzeko? 12 eta 16 urte bitarteko gaztea bazara, geure liburu hautatuen edo ezinbesteko liburuen artetik bat irakurri, taldean bildu, gidoion bat osatu eta montatu zure trailerra. Ondoren, sartu webgunean eta igo zure bideoa. Bertan, bideo tutorial bat ere izango duzu zeregin honetan laguntzeko. Osatu launakako taldeak ikasgelan eta ekin lanari, sari potoloak daude jokoan. Gainera, eskolaz kanpo ere booktrailer bat egiten animatzen bazara, norbanakoen kategorian hartu dezakezu parte. Lehiaketaren oinarriak eta gainerako informazioa webgunean. Liburu bat irakurri, gidoion bat prestatu, sakatu rek, eta parte hartu!